Pirinioetara ostera, Euskal Herriko mendirik esanguratsuenetariko bat igotzen saiatuko gara gaurko saioan. 3 erregeen maila. Aitzol, lekutan dago hendik, 3 erregea ez da? Hoxe, 3 errege handie. Hori, sasoia. Apa, Iker. Bi txapeldun izango ditugu bidelagun. 2 aizkolari handi, Aitzol Atutxa eta Iker Bizente. Zer vertikaltasuna hasten denean, nilarri belino. Ostia, bituzan da, Bai. Elur tarten ja belaunetan rezartzen deke, Perdidon bezalaxe, Aitzol Doiartzabal mendi gidaria ere etorriko da. Hau desati komprometituna, ez da? Bai, lepa, txoba aukeu, hor amendegia zeuke hau. Eroriko bakinea zerutze, goiti bera jungo ginekela? Seguru. Gaur gainera, Pirinioak goiti begiratutako osatzeko aukera izango dugu. Ezustekoren bat edo beste izango da. Eta Euskal Herri osoko aizkora zaleek ikusi nahiko luketen apustua lotzeko ere ahalegina egingo dugu. Aizkora apustua, Iker Bizente eta Aitzol Atutxa. Astera doa, Gailur Extra. Aitzol, asko maiteeten mendi batea joteko asmoa zeukat. Nagun behar du. 3 erregen maira, eta ire launtza behar dit. Bueno, Perdidora 2 aldiz saiatu nauk, igotzen, bietan ezin izan di hau. Gaur helikoptero hartu eta Pirinioen gainenegan, ingo diau. beharra. Bai, Jo, animatzea laiz. guztua. Helikopteroan ibilia laiz, egundo. Ni erreskatatu da. Erreskatatu da. Bai, Non? Zerbiro gehi bat pareten. Bai, Bai, bai. Eta ze pasata, Ez goratzen zera gatu ginen. Goldiragatik, edo lao? Kondizio txarrak paretak. Nola, erreskatan hori? Kablekin engantzatuta egan. Beraino? Bueno, dabeli portu bat hor refugioan, han jaitxiteie, helikoptero jaitxite eta montatite. Zema minuto. Pipan. Engantzatuta, 5 minutu gutxion. Kablete txintxilik? Bai. Lasai? Okak egin da. Ni hasiak beldurra nin, baina gero engantzatik ere ez dik tiratzen kanpoa goraka tiratzen, eta nahiko gozoaek. Aldi beren posa erreskatatuta, holako subidoiare bai, ez da? Bai, eta neharra eta dena, lurra jo ninen. Ostia, tio. Urte asko ituk, bendin da, azkenen handa hemen tokatitek. Lentejo kartutxo zau? Bai. Eta krema? Baita. Etorreko zaria? Bai. Bihar batutu gamez. Kontu zibite, Bai. Mina hartu gabe. Hoi da, lasai. Bakiz dobela jo zela txapelketak eta gauza. Bai, kuidatu beharko pixka bat. Vale. Bueno. Bueno, bibilie. Bai. WhatsAppa pasatu. Bai. Zertako bat izan baizkoan kaja? Sorpresa bat da. We're living in the gold, driving in your car, and the cases are in cold. I wanna be wherever you are, and we're sitting in that room. Iker, bueno. Egunon. Ez da larreza bidatzea hau, Bueno, urruti ez? Otxagi, Bai. ben bizitzea. Bai, mentxe. Aspaldi egon du bani. Eta 3 errege mailara, kumar dugu. Bai, a ber. Zu izan du daltza bine. Behin izan du noiz. Bai. Bai. Bueno. Duela ja 10 urte edo, Joder. Baina udan. Ja. Udan. Bai. Eta, bueno, azkenengo trama horreitzen dute zela horren erreza, baina zu egon duzate? Keba? Ez? Inoiz ez? Gertu dokazu, ba? Bai, baina beti hemen ingurun da ibilizan du nahi daz eta ara beti onbetzela, baina beti salson bat daukuta. Nik uste ez dela behin izan du. Lotxapan beharko liuke, baina hemen bizita. Nik uste bera ohituta dago mendien ibiltzen, baina bueno, lako mendi altutan ez. Da, ez dakit, aber, suerte izaten duzuen, da nik uste bai, aliatuko zatela, ber. Raketak eta granpoiak eta dena ekarri. Eta hartu dena beharko data. Eurren batzu jarri beharko ditugu lehenago igual, berari zerbaituteko, ez dela ez tarraza izango. Bueno, nik uste biharko igoera gorra izango dela, ez? Luze izango da, oain lurreta dagoan ez horrek igoera nik uste gortuko dula, kirolari ga, eta nik uste formaz eta behintzat iotzeko nahiko ongio ibiliko gala. Saio honetan, aspaldiko jarraitzailea naiz, beti dani ikusten,
eta, bueno, azkenan hementxe gaude, ez? Gogotsu eta bihar 3 erregen mailara igotzeko asmoarekin, ez dakit. Aspaldian Ibonek daraman ratzarekin, Monteperdidora 2 aldiz gun, eta ez da bat behin ere igo, berez ez dakit 3 erregen maiare haundietza igon geratuko. Kaixo, egunon? Aritz, egunon, zer moduz? Ondo? Bai, ondo. Eguraldi ona daukagu, ezta? Oso ona, bai. Vale. Eta orain, zuek lotu, ondo Bai. lotu, eta disfrutatu. Kontu bat esango dira. Nahiago dut 15 gailurra estren egin, 15 ultra egin, hemen ordu lagunak onbat. Bihotz ez ezatik. Hau zerri guen? Hau patxikota. Nahiko gertu pasatzen dek, adipoa, Bendito ondorretatik nahiko gertu pasatzen dek. Nahi eta horiari? Bai, 3 erregen maia ingurua da, bai. Han eguraldia pixka bat zikintxeago ziok, eza? Bai, kalima, ondarra suspensioan. Hor, elurrak dauken kolore marroi hori ere, da area, Saharako area. Hola, Saharako area? Bai, hori ondarra dek? Borraskak egualdetik etortzen dianean, elurrarekin naztuta. Begira. Hau guaztu ertaz. Gu etorri ginen, hau erabateko zelaia zen. Hau da lintera dago. Bai. Bueno, ni pentsatzen dut, impresioa honek egin dut dela. Hau bai. Oi. Joder, urrunda teatek, Aitzor? Bai. Nigoan berriz, helikopteron itzuliko nau, ara. Vale. Bilagunen bila noalako. Vale. Biharko igora prestatuko alde. Nire kontu. Materiala gura aldita denak. Ni azalduko nau, kotxeakin. Bale, gaur gauen. Gracias. Guardión. Una Batzek, ja. Bai. Zemuz? Ondo, ire bai. Ire bai. Ondo? Gaur izatea atutxa gaur, ez? Atutxa. Mundun 2 pertsona gaituk, Peker, zemuz. Ongi, bai. 2 pertsona gaituk, hiri atotxa, ez dira, bak izen, ez da? Bai. Batik geldokoa, Bestei. eta bestia nahi. Euskal Herriko txapelduna da Aitzolatutxa. Dimoztarrak 4 aldiz irabazi du Euskal Herriko aizkolari txapelketa. 2014 urteaz geroztik guztiak. Urrezko aizkolan ere 9 bider nagusitu da. Aizkolaren tontorrean da Bizkaitarra. Zamusia Aitzol? Ondo. Bueno, lanakin eta ona, eta beti proiektu ezberdinekin, eta beti gustatzen zaigu saltzeatzea, eta ona etorri gara, erronka probatzera, eta... Iker, eu zertan abiloan? Aizkolaritzaz gain, Bai. zertan ari? Oain ikasten nahi naiz, FP bat, eta hortxe, saiatzen mintzat, bi konpaginatzen, ez da erresa, baina bai. Iker Bizente indarrean da. 20 urteko txagabiarrak maila bikaina erakusten du aizkola hartzen duen bakoitzean.
Harria bosgarrenaren aurkako apustua irabazi zuen berriki, eta iaz, gogotik estutu zuen Aitzolatutxa Euskal Herriko txapelketan. 2 aldiz Nafarroako txapeldun, etorkizun oparoa du aurretik. Eskaba lasaituta, eo? Ba, ja, lasaituta, rekuperatu eta... Ezta? Ze sentitzekoan? 5 kilo gutxio pixatzekela, ez da? Ja, bai. Bai. Kilo batu ez dira hartuek? Bai, hartu bai. Bai, ez da? Bai. Azkenen dietak eta dieta zorrotzata eman nun, da bain pasatakoan pixka bat guztoko gauzek eta ian da, oi. Hainbeste paliza hartu ere ez, eta... Zuek, nik beti aizkolari galdetuta, zuen prestaketa zein da, eta beti mendia danak. Bai, prestaketa klasiko eta mendin da ibilin hau eta. Mendira bai, baina gu ibiltzen ditu mendia, ni behintzat bajo eta nibildi janaz. Launek esan dit 3 erramaian sekula ez dara joan. Ez da izango. Ez. Hemen da ibili izan du naiz, da hori eta askotan da jo naiz, eta... Ik baldarri txurare bakak. Handia beti baldarrak ez da ditu eta... Krampoik jantzia alde sekula. Ez da kabitu ere. Ez da? Zer talde daukek? 50 marra. Ez. Bai. Benetan? Bai. A ber. 50 marra, Bai. Handia, bai. Jangoikoa. Raketekin eta granpoiekin ez nahi sekula ibili. Ez dakit hankan sartuko zaizkitan ere, nahiko hanka handia dokat, probatu ditut, ekarri ditut berezi batzuk eta ea balekoak diran. Iker, azken aldin, ire izena eta askotan ikusi da, hor mediotan, da iritzi publikoan da ber. Zer moduz, banamakik, ospe ezagun izatea eta bar? Bueno, gustoa ez, azkenen gustoko gauze da. Aizkola mundue oso gustoko dauken, nik txikitatik bizi izan dut, eta baina gora iatu naiz eta handioekin batea ibiltzea, nintzat pozik eragarria ez. Ibili, azkeneko txapelketan nahiko gertu, Bai, bai. Donostin, ez dut uzin, Atutxa ikusi nahi genuok, ez dututa ikusi genuen. Aurretik errebilita naiz, baina egun hartan behintzat ez dugu haztuko leta bizikoan. Proposamen bat edoin nahi dizuet, ni ideia baten etorri naiz. Badakizuen honi bil nahi zen, korrika. Dauzkat iztarrak, gor inda, benetan gor inda. Horrentzat badakizu zer omen da norena. Urotza. Urotza. Nik errekara sartzeko asmoa dukat. Urrotzetan, hankak guztitzea. Zuetako norbait animatzen bada? Ni hankak bakarrik sartzeko ez. Dana sartzeko? Hombre, sartzekotan. Bai? Zeu sartzen mazea nire sartuko nahi. Nire sartuko nahi zerdun, atzea zertu Ba, ni putzutan joa. Animatzen dena, aibanekin. Bueno. Ba? Nire atzitik egunak. Nike bai. Eure bai? Hombre. Venga, gozen. Baldak izango behar, biabek aizkolan jarri. Hau! Haba hoti Epa! Aizkola apustua. Iker Bizente eta Aitzolatutxa. Hau benetako estrem hau izango da. Nik ez dakit hiru erregen baile egotzea estrem izango da. Baina hemen balio hartzia. Udaberriko elurrak urtzen ari janen. Mira esto la tranca. Ideatik segia, Berroita zazpi? Da sentimetro gora da. Aitzol, Ongra, aspaldiko. Oiartzabal. Arkiago, Bai, ere uzkita. Jo. Zemuz. Bueno, Dilan, Iker Bizente. Apai. Aitzolatutxa. Kontu noski. Bai. Aitzol Oiartzabal. Bai. Zertako ekarriak, nigan konfidantza gutxi eta itxoluen batek igotzeko gora. Haudek, zer dan, mendik gidaria, bai. Beste, 50
zenbait goinetako dauzkanak mendia emateko. Horrekin- Honetako mukurraketak eta krapuia bat daude. Tegira... Bueno, Zaitzol, biharkoa prestatzen edo? Bai, pixka bat behiratzen mapa eta Vale. planina. Bueno, lehenbiziko galdera. Eguraldira garpena. Ona. Ona, ez da? Ona, bai, hasiera baten ekaitzak da ematen zuen, baina Bai. azkena aldatu dute eta ona. Igoera honen ezaugarriak zein dira pixka. Gogorna bukaerakoa edo? Bai, tentena bukaeran jartzea, eta beste guztia iloera, baina suabea da. Vale. Ez dauko maldago horrik. Baina luzea da. Vale. Luzea. Luzea zer da luzea. Ba, luzea dira 5 ordu goraino. Eta beste, 4 ordu bera. Beste 4 gutxinez, bai. Onarpegi honakin gaude baino. Bai. Pilar, Bueno, neke pixka pilatuko deula. Bai, seguru. Nik uste mendinez nitula inoiz 10 ordu pasako. Aber, bihar ikusiko zer modu zibiltzen ganola, gogoz nahu eta probatzeko intentzioakin eta aber goraino aiatzen gan. Aurkituko du elurra 2000 metrotik gora, seguraski. Zenbat metro ditu, zehaz mehatz? 2200 jartzen du leku batzutan, bestetan 56. 2256 metroko altuera du 3 erregeen mailak. Lintzatik abiatuko gara, Anso ibarratik. Aurretik, 8 kilometro terdiko ibilbidea eta 1204 metroko desnibel positiboa. Bidean elurra eta izotza, eta zeruan eguraldia lagun. Oso garrantzitsua bihar goizean goiz, abitzea. Goizean goizerdek. Goizeko 7 oinez. Ba, nahiko gogorra, ez? Egia esan gaur deskantzatu egin beharko da. Normalean biharko egunari begira, normalean aurreko egunare garrantzitsua izaten da. Eta biharko eguna hori, ez? Hasieran, ba, bueno, nahiko gogotsu joango gara, irribartzu, posez txoratzen, baina behin aurreneko orduak pasata, iritsiko da elurra, iritsiko da nekea, iritsiko da, ba, bueno, barreak kendu egingo dira eta agian negarren bat etorreko da. Hemen motxa ematen du, Zer? Hemen motxa ematen du. Bai, hor motza ematen du, baina... Erraz ematen du horrola itia, Aitzol, bihar arpegi hori aldatuko teik, Bai. Haba izereken? Ik, nire moduan egozkorretik ere puska bat badek, bai. La risa de la cojono, de cao. Bai. Hone sorpresa bat saltzen honek. Den esan du bidea, baina ez dakit. Hombre, Afalosterako izango igual. Zer dukik? bazen kotxea eta ikusi gau. Kotxea? Bai. Bai? Bai. A ber, zer bazen? Ze sorpresa da, no? Arkumen bat edola. Bai, arko maherra bantxe ikusiko ze. Baina hor nik arkume usarik ez. Hau benatzian, a ber, zer dago. Ni sorpresa bek. Zein dame sorpresa? Hiru ego. Aitzol. Nik ez dimoztuko, Hortza bek, hiru egurentzako piego. Bai. Vale. Eta hemen kuadradillo batzuk ere bai. Da berro... Aitzol li badai gaizkoran. Nik ez. Nik ere ez. Nik pioleta bai aizkoki. Balda gizango den, biabek gaizkoran jarri. Zer bitzu zek? Espektakuloak. Prest! Ni bai? Ire bai? Ire bai. Venga, oza. Jarri. Ez ustekoa zein den argitu digu Ikerrek. Atutxa eta Bizenteren arteko aurrez aurrekoa ikusteko aukera izango dugu, Aitzolek eta biok. Erakustaldi bikaina, Lintzako parajeotan. Kaixo lagunok, Ibon Gaztainaz binaiz, oriotarra, arraunlari hoia, barrabiak, txikizan barrak, baina, bueno, denetara saiatzen ez. Hemen gaude, Lintzako zelaietan. Begira nola aritzen dan. Atutxak... Ni hobeto egin hau. Kuadradilloa sartzen, ni aurkezten baina. Zeiltze garritu zuen. Momentuz, gaur badakagu txapelketa. Oso ondo, jolazteko guak entziok, Egon, gauza bat ingo jau. Jokoa, kolpe getienetan sartzen dunak, ua galtzaile. Bai? Bale? Bale. Gaurko afatia. Bentaja emango diogu. Bai. Ez. Eskafaria berdin, ez lo pagatiko, Venga. Zeratzekoa, gaztia. Bea gaztia horre. Bai, gero hi eta gero ni. Gero, ondoren jendura bentaja duke. Hola algea bane. Venga, hasi. Jode, iguralde gaztia, go. Bat, Bai. A ver. bi, hiru. Horre bestia berdin. Aitzol, bestia horraldu. Oi, lau. Argi, Hasierakoak. Bost. Hasierakoa da gori txarra. Bai. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi,
Bederatzi! Hamar! Bukaera. Bukatu ezin. Bukaeran. Korte Bueno, Amaia nire kontu. Gaurren ipatu Amaia. Gaurren ipatu Amaia. Venga. Hiru, bi, bat, hau! Atutxa horretik. Kolpi golean. Ama hundiek. Bea botileak. Txortxe, Epa! Atutxa bea? Atutxa bea? Ia, pero, argi, Argi, Vicente, argi! Ikerrek! Epa! Epa! Kolpe igualen ira, kolpe bat, Foto finish. Ikerrek, baina kolpe igualen. Hortxe. impresionantea. Soinua, Euskal Herriko gaur egungo bi aizkolari hobenak, hor mano ikustea direkton, hoi, ez dago ditzik. Zematen uste zue? 2 minutu pasa. Bat 54. Eman dio zue, pixkat? Hauspoa betetzeko nahikoa. Bai. Ez dela 3.000 metro traigo behar. Aizue, beira, Eman indio zuela. Elkar pikatu dela, Zer gertatzen zaizue, barruat kainen jarri, kontrario biratu eta ja... Tentzioa. Vale. Oso ondo, arraz berritu, Vale. Bueno. Pixka bat txukundu eta ontzak jungo gara, vale? Ados. Vale. Oso ondo. Bueno. Pega. Itzazo Rafaria prestatu behar dut. Amantala jantzi eta sasoian gaudela baliatuz, nahikoa antxoa frigitu behar diet 3 adiskidei. Baina aurretik, aizkolariak sukaldean nola moldatzen diren ikus dezagun. Urike, Zaiza, zezatek. mentxe, Afaria prestatzen? Zemuzko jatu nazia. ni ona, Ona? bai, Bai. Bezala guztu daltzeizu. nahi dena. Bai. denetik. Antxoak? Normal, bai. Bai, antxo egarritu faltzeko. Bai, Bai, oan antxo gara Ja. eta, ja, Bai. bai. Zukalden, zemuz konpontatzea. Bueno, Zu gutxingo ezu ezta, zukalden. gutxi, bai. Gehienen amak. Amak egin da semea jan. Bai. Tipula moztutzen, Ba, saiatu graiz. minik hartu Bai. Ni aizkorak emezela, zein gara bintzat. Sentsazio daukatik aizkorarako bizitzela du. Bueno, bai, azkenen hoi indon nire bizi guzin, ez? Txikitatik hortan hasi nintzen, hoi da gehiena gustatzen zatena itea. Suerte gaina famili guzti aizkolarik eta aizkora mundukoak die, eta iklontza eta nik esan behar banu aizkoran zako bizi naiz. Oida. Bai. Eta aurra beira zure burua aizkoraren ikusten dizu. Bai, nik uste gustatuko litzieke, aber lekzioan da suertea bauketen, baina nahi gustatuko litzieke aizkoan seitzea urte mordaten, bai. Hortik bizitzea baldo. Bueno, ni saiak eraino naiz, ez, gaztea naiz, da saiatu beharra dauket. Euskal Herriko txapela jaztea ere zure helburutako bat izango da? Bai, bai, hori lehen urtene bertan hitzen, Bai. eta... Baina urtene- urtragu hartzea juntzinean. Bai. Eta nire hartzen, urtragu luzia jotzen nahi dekau. Bai. Bai, bero asko iten zuen hartan, eta pentsatu geho trago indare berritu hastentzat, eta nik bideoan oain askotan ikusi, eta trago behin ez banu, eta askotan pentsatez baino, oain ikusi ondoren. Ikasteko esaten dioiek. Bai. Lehenbiziko jokoa izan dezu, Bai. hau, Xabierren kontrakoa, zeiritu zaizu, gustu bukatu duzu. Bai. Ez irabazi ezulako bakarri, Bai. Zeiritu zaizu, historia guzti hau. Diferentea, nik uste txapelketatik eta beste histori diferente bat dela. Harriak initzen aldezu, jokoa bukatu ezkostek. Egun batzuta hitzein nun, behakin, oain zeakin dau, bizkoat jugo tristeo, jokoa galduta. Baina, bueno, harek lanik eragarri egin zuen, ere ustez, eta pozik egon beharko luke
entzun marka ere harra izan duzelako. Eta netzako esperientzi oso positibo bat izan du da, asko gustatu zait, apustu mundu eta hola. Bai? Eta, bai, nik errepikatuko seguro. Ostako kontrario erko, ez? Bai, Bat bakizu zen? bai, Honek kontra gustatuko litzaizuke? bai, eunen baten gustatuko baten litzake, bai, bai. Hamo gauta erko jautik, honek gaur. A ber, ze zatu. Bai, gaina hau errezartzea usteet. Bai. Ja. Hau nere moun, zeitu nite Bai, aia bezala bai. kolpe aurrea, egota berri eta ber. Vale. Nondik, zeitzen don, zuok eskorakin, habilitatea ondillo gazu kutxile horrek hemen. Bai, Mesede bat eskatu behar dizut, maila garreko aldezu hini bukatuket. vale, hori izango da. Esan nahi txoli etortxo, eta Vale, ba. maila gartzeko trastei kanpoan daude. Vale, Vale? hori da, vale ba. Eiker, zitu nago. Hiru errege gua ez da? Hoxe, juerrega handie. Neke pixka pai, Ostia, bitu zalda pa, Barra biak hemen zuzkat. Hau desatiri komprometituna, ez da? Bai. Eroriko bakinea zerutze, goiti bera jungo oinakela? Seguro. Bera jungo oinukek? Bai. Bueno. Sei, zehari izo. Ikerrek etortzeko esan dit, eta... Bai. Oso da, nietzako? Bai. Antxo agarritzen baldaki. Txuletak parrian jartzen, gehiago, baina, Bai, bueno. ez da? Ire espezialia ezin da. Gu normalean parrian egiltzen dugu asko. Parria asko erabiltzen dugu, bai. Batez udan eta arraia, aragia... Iker nola ikusten du? Iker oso ondo, ez? Bai, ez da? Iker ondo ikusten ez duenak itxudak. Bai. Joko nanitzean? Bai. Bai, Horre, esango die nahi dudena jendiak, baina lana kriston nahi zuten biek. Nahi duna esan bezala, bai. Kriston lana. Kriston lana bukatziaren lana, eta ordu betik bera bukatzia olako egurrak eta Bai. kontuz. Inbidiari pasaluen. Ez, egia esan ez. Apustua ondi jokatu gabe ez, aitzol, eta karo, gehienak, karo, aizkonzaleak nahi atutxa ikusi, oraindik ez den jokatu, presio hori somatzen dek? Alegia beti dana, aitzol, pixkat nazkatuta ezago kontu horrekin? Bai, bueno, azkenean bakoitzak esango ez? Nik askotan esan dut, txapelduna handi bat Masal bera izan zela ere bai, eta apostu bat jokatzuzun, ez zitzaion bere gustoko iruditu, eta apustu horrezik geratu zen ez, gazte-gaztetan egin zuen, eta gero etzune aposturik egin, eta horregatik ez ez aizkolaria handiagoa, ez txikiagoa ez. Makina bat txapel, makina bat marka, makina bat denetik egin ditu, eta horregatik ez da presiorik. Apustu bat egiteko ez da forzau behar, ez da jendiak ez da tegulako edo lehenako eskontzak bezala, ez? Honekin eskondu behar dezu eta egitu, ez? Azkenean, erakarri inbar dezu, ez? Egoera horrek erakarri inbar zaitu, benetan gogotsu joateko, eta ez egin egitearren, ez? Ola zagaztikin momentu hartan hori sentitu nun, ez da gini txapeldu bezala, bera beste belaunaldi batekoa, ja apustu batzuk irabazi zetorren, eta bueno, aurretik ere bilduak ginen, datak direla eta bertan bera geratu zen, akordiorik gabe. Bueno, bihar mendirako prest. Bai. 10 orduko bidea zeukeako. Egia esan, ez da 10 ordu, espaldi 10 ordu bidea laiz. Aspaldi? Azkeneko hilabete gertan, sumauten, ez? Vale. Ik ezin dekan, flakitia jota gatu, Ea bestela menditik, horrelako gizon puzka, zene jetxu behar duen. Helikopteroa laguna, ez? Helikopteroa ez teki. Doble igual kobratuko zigu, ikesteatik. Baina garri taldo? Baina, eta ikerreta itzoli dut Ikerritzak, ez da? Arek itxeiteko... Vale, mesedez esan, etortzeko, antxo pregitzeko. Vale? Ega, Iker! Nia hasi zaidak, pixkat urestatzen, Ekarri, honik gatza pixkat. Bapo eta gustura afaldu dugu. Orain, ohera joan aurretik, nik eman behar diete zuztekoa Aitzoli eta Ikerri. Euskal Herriko aizkolazale askok ikusi nahiko luketen jokorako tentatuko ditut. Bueno, lehenuo joko bat, jolas bat proposatu horrezut. Bai, zeuzte zio da. Hori, zer, rotura bizio horietakoa den, o zer den? Aizkola apustua, Iker Bizente eta Aitzola Atutxa. Ordua jartzeko eta lekua jartzeko. Bai, hau da, bai, Euskal Herrin, jokozale asko, herrikiroltzale asko, ikusi nahiko genukena. Kartelak ikusi dudanean, zierrara pizka bat sortu di, barrenaldean. Kaborrok xamarra bada, baina azkenean Euskal Herri osoak nahi duen zerbait da eta hori asalertu besterik ez du egiten. Aitzol zezatek. Sakona falta. Hau ikusiko aldeu.
Zer zaizu? Ez da, nahi gustatuko litzeke, lehen esan dizot, nik apustuetin dut, esperientzia oso ona eukit, oso guztua du naiz, da Aitzol txapelduna izan da, nik jokatuko nuke guztua be kontra apustuet. Bai, egia esan sorpresa desentea hartut, barrendik bai tximeleta batzuk sentitut hori ikusitakoan, eta bueno, aber egun baten apustu jaiatzen den eta gogoz. Izatek. Nik esatet, behin bakarrik ez tegule ikusiko. Bai? Egunkarik baten irakurri izan du da inoiz ez, diala, era Vicente Atutxa. Eta hor, Jode. Ba, orduan biok nahiko esaten aiziate biok. Oi, noiz, ez dakik, horra, txapelduna hundiren artean apostua asko egon dira ez, bai larretxeak eta olasa aztik ez dut apostua joat, o mindegiak eta olasa aztik edo nalagua beraien artean apostu bakarra ez da egon beti. Bueno, orduan aurreneko kaldera erantzun ez dezuna oantxe lerro artena iziate erantzuten. Ondo biren, eta osasuna baldin bakau, eta izango deu, ikusiko deula. Bai da. Lekua zen gustatuko litzek. Ba, Tolosan nik esperientzia oso ona eukit, baina kontu nuki behar dara bai Xabier Gipuzkoarra zela, Aitzol bizkaitarra izan da, eta pentsatu behar genuke eta hola, ber. Ia da, beti eraman izan nahi dela, Gipuzko aldera, Azpeiti aldera, beti esan dugu epizentro hori hor egondalako, ez? Gure kasuan ez dago etxekotasun hori, ez? Guretzako ez dago Samames bat edo Anoeta bat. Azkenan, 6 plaza bat igual da Tolosako izan edo Bilboko izan. Bai. Kakoa egurretan dago. Bai. Egurretan? Normalian. Hori da guretzako pilotalekua edo hori da guretzako estadioa. Benetan, egurra. Nik lan luze bat guztia ikusiko nuke. Kare baten bezala 30, 40 kanardiko, baina, bueno, hori iztek, nik edo kezkaik handina urtean zeugat. Bai. Eta aurten etzaiak irutzen ikusiko dunek. Zaiadek. Zaila, bai. Zaiadek. Ja, negua, normalean apustuak neguan izaten direlako, Urtean? Ez da, gero txapelketak eta... Txapelketa izatea gero, udazkenean. Txapelketa urrian, ez da? Azken urtean, azken urteetan nahi gehitzat. Nik hemen, hola segarriko nuke. Bai, nahi galdetu jak. Gustataltzeek, Iker? Bai. Bai? Bai. Atotxa. Txuko gehiatu Ondo, letra polita zeuka. Baina hori, Naparra izan, Bizkaitarra izan, da Gipuzkoan egite horrek, pilotako finalak edabidez, hiriburuetan egiten dira normalean. Eta futboletako partiduak ere bai. Bai. Apolitzek. Bai. Hola gehiago gustatzeu. Nei bai. Bai, nei bai. Nei bai. Iri gustatzek. Bai. Bai. Iri Iker, hola. Bai, bai. Guri gidatzera, etorri barko da. Atutxa, erantzia. Guri gidatzera. Iri. Polita egatuek. Polita geratu da eta... Bale. Itxura bat da. Hola xotxuko du. Bale. Hiru erregegua ez da? Hoxe, juerre handie. Neke pixka pai, Ostia, bitu zan da, bai. Descenso extreme. Barrabia gabe zuzkan. Uru eta da guztu sartu. Hartza, jeti hartza, Eibon, Eta presa o... azteko goguak eta bukatzeko gehiago. Egunon parea. Egunon. Bueno, Zumuz. hementxe. Baina ongi? No, atutxa zorroke egitaldu edo. Ez? Ez? Da Bizente egitaldu zorroke. Ez. Beharki Bueno, ondo. egarki, zeitzol? Itxura hona dauke. Zerra biltzapean dutxo edo ondo. Bueno, pixkat atzatu gea, hori normala izatea. Atxeatu zeate. Gustaldek? Zuzen. Gero atxeatuko gehiago. Goraka ikusiko da. Atxeatuko gehiago. Martxa? Venga, ba, guazen. Venga. Apa. Ba, orden seinalaturik, o... Zer? Orden seinalaturik badago. Ikera baki. Ekin diogu bideari. Zuzen bidean 10 ordu inguruko ibilaldia izango da. Eguna eguzkitsu dator, giroa primerakoa, eta gu oso gogotsu hasi gara. Mutilak izan da, ederra hau. Nire etorreko nintzateke bakarrik. Baina, beldurra matezi. Ni puta idea ez dakatelako mendik. Bai, galtzeko bidurra. Bai. Ritmontan ondo, Iker? Bai. Bai, izta? Bai. Ni puta etzeke, ze bain ondo nikua, baina mendik bost ordu da, Ru? Ez da. Ba, ez da broma,
ditutek. Botoia eman da, bale. Bai, martxatzea. Bera, botoia eman jauk eskerra. Laurok, Zer? hasi gaituk, ordu bete geroa. No, venga. Hola. Ordu bete amakio bia ez? Bueno, ez dakit, ordu bete esan dut, baina... Berrogeita mar, Ordu bete eta desnibelaia zenbateko igo dugu. Ba, 300 metro. Eta Ibon, sufritzen ez dugu esango, baina hankakin burrukan. Hanka, Hanka zer pasatzen zaik. hanka hemen baba, kristona zeukat, eta onde zente entrenatzea egin hau. Eta horren, hanka eski boto eta txorkatila. Bai. ITV-a pasatzea joan berko, ja. Hoi bala gizaran, egurra asko. Pasakoik, baina repustuko pisarik ez dira. Egurra asko dikoi. Iker, Bueno, hasi da eta momentuz nahiko ongi ez? momentu zongi. A ber, ikusi behar. Hauek aurreneko kanardiko bila. Bai. Hordan gustura biltze dituk. Oandi bost ordeko bidea zeukak gora, Horretik. Bai. Hemen gustura dituk. Eskerrak aitzol dara madula, nire tokailua. Baza. Honen atzetik ez te pentsatu behar. Honek hanka botatzen duen lekuan, bota lasai. Gau aurrera. Urrengo gailurra estrema aitzolek aurkeztuko. Bio jugo baitu. Aitzolatutxak. Ni jugunak 2000 metro arte, hortik aurrera ja Ibon jugo da. Iberak hacemos konpuntzei. Beraka, Bai. ez dakit, gorakaina june inoiz eta. Venga, avanti. Antipapo. Euskia mutilak. Ai. Lorenzo Fona, etorriek. Aitzol, Lekutan dago hendik. hiru erregegua ez da? Hoxe, 3 handie. Hor Petretxema. Zein da Petratxema? Hau. Hada, lepoa, Petretxema eta 3 banatzen dituna. Hemen bideak banatiten dira. Vale, Petratxema zenbat demora berko gendu. Ordu bete ordu tardi. Bai, Eta ara handik beste 2 ordu luze, 2 ordu. Are, 3. 3 ordu, 3 ordu. Bidera maski du, eskaz. Bai. Vale, baldagi ze komentari duen, gazteak. Urruti zegoak. Bai, hendik. Handau? Ze bire jarritu behar dago? Hemen dibera jetxiko batzuk, Bai. gero ezkerralde egiten da. Unea, ez da barrua. Claro, hor komendioi eta hor tarte magal, korredero kanal bat zeok. Arroka hundi hau, Bai. horren azpiti jumar. Horren azpitik kanal bat zeok eta hor eskubita mendionen eta 3 erregen arteko lepora. Zaba metrotara ja? Hemen, 2000 ingurun. 1840. Vale, eta lintzatik, zenbat bat planteaga? 1300 lintzan. 1300 Da lintzan, berrogei, 500 metro indizki hau. Boston indizkiu. Eta zazpiron falta. Zazpio falta. Vale. Neke pixka pai, Beroa eta izardi. Bai, izardi handik hemen. Bai, martxa. Descenso extrem. Ea, baten! Gazen mutiak! Apa! Gazen! Ba, ja lehuntzenen, Nola, nabaritzen da. Segi! Ilurragen baira, 3 kilometro eskaz geratzen dira. Ordu bete eta 3 ordu laurden. Gaurko lurrarekin zerbait gehiago. Orain hemen zenbat lurra hongo da, ia metro terdiko lurra bai. Bueno, aurrera, gustura goaz, nineke puntuarekin, Zezenak bezala daude biak, Gaztea eta veteranoagoa. Aitzol, Esan. hemen erori izkeo eta bar, arrisku pixka izango, ja malda pixka bat zeok, edo Alda bat zeo, eta hor behien harrin bat obesti ikusteok, eta abiadur hartuzkeo Bai, komediek gelditzen egitea. eta pioleta hortako karri dira, ezta? Hoidek. Pioleta, iotzenoanen aurreak ajutek. Iotzenoanen, hola emango diau, ezta? Baino, media ladera bat baldin bak, hola, diagona dago aduntza, eman bera pioleta mendin aldea eta punta atzeaka. Zeratik, irristiten bak, askoz erosogodek, hola, detentzio iteko. Hola baldin bagoa, hau iteako, ja abiadur hartuek, eta ja, akabo. Vale. Hor, atzeaka bi behatzokin, mangotik hartzen zaio, eta petxun kontra, gorputzan pixua jarriz, gehatzeko. Eta oso garrantzitsua, krampoia baldin mauzkeu, haikak hola matea. Vale, vale. Oso garrantzitsua. Zer, klabatuzkeo, belauna txikitzek, o buelta hartzek. Vale, abiadura hartzen dugu, eta hiltzatzen baldin ba, hanka txorkatila edo aberi egiteko. Buelta batek, eta, bai. Alegia.
honek errespeto pixka eta mateik, Bai, bai. Hemen esate bateako, Bai, bote ingo nago, ezta? bai. Aio, igo gabe gatu etxuk. Sí, beste broma, Ez, broma. Bakize somatu eten, karga inbertzaiola asko, Bildurri gabe zanpatu Pixua erda. jarri bai. I hemen pioleta desagertu ditek, Barbaino. No, gauen bide. Bildurri gabe bota, Hankak altza, Zerraiak etxeita, hola? Bai, bota lasai. Ze barrizkik. Bai motel. Barrabiak hemen zuzkan. Lasai, Ze gilu barrizkik. Hemen aldapa zeok, Lasai motel. Sartu. Buru eta guztu sartuik. Hartza, jeti hartza, Ondo. Ik azkarren, Bai. gatu. Gatu, bai, atea. Hau de sokor mazua. Ondo, horri goldeu. Venga. Gozo osatu dugu lehenengo igoera erdia. Lintzako muñoa pasa eta aldapa pikoenetara ari gara hurbiltzen pixkanaka. Arazorik ez bada, 3 ordu eskasean gailurrean beharko genuke. Bueno, hemen pixkat malda tentetutea, eta igual pioleta gateko txau. Pastuiak eskura utzi, eta pioleta erabiriko dugu. Venga, motxila kendu alkarri kendu. Kenduak Iker. Bai. Sekula hartu altzen duen pioleta. Itzol, Iker. Nik inoiz. Ez, horren antzekoena aizkora. Noiz hasi itzani, mendin? Mendin, ni 3 urtekin atxindoki egin itxoan, eta 8 urtekin lehenengo 3.000ako egin. 8 urtekin, Bai, atxekin, aion. Gurasok, mendizalek. Bai, familia. Oan bizimoa mendik atatzek, ezta? Bai, horiek. Non ibiltzeiz. Pirineo, Batipat, Picos Europa, eta gero ja Alpetan, zeuzen. Puntua galduta, zenbat gailur, orduan. Bai, zehalo. Olako zenbat egun urte osoan, itzol, elurretan deltzeko honu, Gutxi. gehiagi ez? Ez. Aionak gutxi. Aizik gabe, uzkie, Vale, martxa. Pioleta bez hartuta ez, da? Bai. Eskomuturretik, eta atzegaldea. atzikaldea. Baina atzegaldea. Ozen. Ia da, oantxe 2000 metrotan, hemen ikusten duzu bezala malda pixka bada, baina eguna aparta tokatu zaigu. Gaur okerrik ezean iruditzen zait, gailurra zapalduko dugula, 3. maila. Dena den, elurra dezente dago, oraindik hemen, Eta eskerrak, Aitzoldo Jartzabal, oso indartsu dagoen, eta berarien urratza zabaltzen. Gozo, txapa. Vertikaltasuna hasten denean, Milarri belinak. Ostia, bituz aldapa, Bai. Elurtarten ja belaunetar sartzen deke, Hau desatirik konprobatituna, ezta? Bai, reparatxo bat dukeu hor amilegia zeuke hau. Eroriko bakinea txerute, goiti bera jungo bainakela? Seguru. Bera jungo bainukek? Bai. Neker. Erraza bamaten zian betik, Bai. Zenen puske dau eta aldapa eta... Bai, egia esan, piolitak inda sekula ibili gabe, Ja, arraro egiten da, eta batez ere vertikaltasuna hasten denean, bai, Milarri belinak. bai. Egira, ikuspegik. Buelta, guzti. Konpretitzen da. Da gailurra, handago. Ikusten da. 3. maila. Beste biak aurretik joan dira, bidea zabaltzen, ea zer moduta hori ikusten, da du bere martxai marko du. Mira, bai. A ber, ahi aztegan. Aitzol, zer modu zabil? Elurtarten ja belaunetar sartzen deke, Guztua edo? Bai. Zerrek, Erra. Nik epixate bai, Ja nabaritza ditu, ja. Ezta? 3 labordu ja bueltaka, eta azken txampa falta, baina. Bueno, esken txampa hor dut erdi handik, Hor hasi garenean, ordu bat, 2 ordu, nahiko gustora ibili naiz, ja 3. orduan ja elurretan sartu gara, ja elurra ja hor txorkatinetetik gora eta belaunetetara iristen ere hasitan momentuan ja pixkat osten ere hasi zaizkit tankak eta pixkat hor sufritu ez, baina gogoz kontrara ibili naiz.
Baina, bueno, gero hortik aurrera ja esan dunean gailurra iristeko ja ordu bete, ordu terdi falta dela, ja berriz ere fostasuna eta saiatu gara behintzat animoz gora, ez? Iker, zezatek? Ba, gusta. Gusto alabil. Bai. Ederra, Baina pixka nekea eta nabaritzen da, baina handik pixka bat hemen emateko, ongi. Neke pixka bai, Bai, ja, Ba, 3 ordu terdi, Bai. Iruditzen, nabaritzen die. Hankak eta pixka nekatuk. Egi esan horre arte nahiko ongi etorri ganik uste ez. Hor ja, farrak eta bukatu die, seriosi jarriga denak, Zeitzol, noan esartzen da. Zer? Nire belaunan onda Ja, hon. bai. Beira, iria, zona. Batek, pausoro. Zeitek, pisua, nekea itek. Nekea. Bai. Gainera, edozein kiroletan, teknikarik gabe, badakizu batzuetan ez, nekea doble pilatzen dela. Doble, 6 aldiz Triple, gehi. 4 triple, 6 aldiz gehi. eta... Ia, ikarra honen abar minutu eta lasei jarrute daiz. Ez dakit batek 3 minutu pasa eta gaizkoran. Hemen ere lur artean antzea samar. Iker, zer diok? Hemen txe. Ja, kontorra horri ikusten dela, ja gora iotzeko goak. Aurreneko aldiz. Bai. Aldaki 3 erregen maila izena, nondi datorkion. 3 errege hor juntatzen hemen ziren, ez? Hoi da, 3 erresuma ezberdinetakoak. Nafarra, Bai. zuena eta gureare bai, Aragoikoa eta Bearnokoa. Bai. Eta nunbait, eremu neutro bakarra, uru omenuen, baina nahi asko eta asko. Harritzen naik, Erregeko nahi jotzea. Neire bai. iritze irutzek. Neire... No, asmatze aldekeo. Bai, jazta nik uste. Venga, guazen gaztea. Hoi da. Azken maldak geratzen zaizkigu, motzak baina gogorrak. Elur geruzak gainera gero eta sakonagoa da, eta lan asko daukagu urratsa zabaltzen. 3 erregen mahaiko gailurra, gero eta gertuago daukagu. Oan ez du erronkaik eta zein lehenu aldatu tolako. Ez. Hemen ez. Gero ingo jago goian erronka, ia bokari bat zein erreno. Mutiak, abaziokela. Mira atzean, nolaiko ikuspegi. Gero mendiak engantzatu egiten dura, orain ulertzet. Ahí está. Espaldi horako giruan egon gara. Jaiatzate gozatzen. Ibai. Ni bai. Bakia latza, Hola, bizitza komplikatzea eta... Zein degire estilo de vida Aitzol. Life simple. Life simple, hori kontatu dugu lehen. Life simple. Bizitza pea bakarrik zailtzek. Hoxe. Bera bakarrik zaildu gabe. Bera ez zailtzen, bera Bueno. nahiko. Guk zailtzen dago gehiago hendik. Izakiok, Bai. zailtzen Bueno, dio. Aixo motileak. Eta Aitzol, horrela espazio zen du. Oan usteat, hor badaula kompromesu dezenteko paso bat, ezta? Bai, hola. Trampoiak eta lotu beharra eta bar. Bai. Trampoia eta pioleta gutxinez ateko izio. Bueno, bale. Hor pixkat ondo gatoztik eta tontoan ez egingo, baina kontu zibili berri, Bale? Nik irikiko eta orduan, Guazen Hora, Aba hotiek. Aitzol hemendik eskubitik edo gora. Alea gora eko dago. Gora. Arrexago da zuzenen, bai. Zuzenen orduan. Bai, sarte punta hori de. Hondik aldapa hemen Oain hortik. iragarri dago, Hori zeta hori. Hoi bea, bai. Este da ordu bete horra. Bai, Ostia, bituz aldapa, bai. Engainat diteu mendik, ia ba. Oantxe, 2.500 metrora gaude. Tontorretik 200 metrora. Azkeneko malda, konpromesu dezenteko lekura iritsi aurretik. Urratsa zabaltzen jarri naiz. Eta horrek zuzenean suposatzen du auspoa betetzea. Eta bioztaupadak gora egitea. Malda dezentekoa dago hemen, Ia mutileak,
Inoz nahi aldu, urratxa ireki. Ba, Bai, hau Iker. Gaztea jarriko jau. Iker. Hori, sasoia. Hau Iker. Mira. Ega, Vicente! Hostia, okalda pazarrak. Igertzek, Bai, Urratxa ireki edo atzetik joan. bai. Aldandia? Asko. Kriston aldea. Bai, elurren da. Gerren dituta. Beira, noan joko lurrak, Ia gerrian joko lurrak, iztaraz diren joko lurrak. Txirrindularitzan bezala degau, Aurretik jauna teiratzen nola nabaritzen deken, ba... Joder. Hemen, igualdek. Kriston antzematek. Bai. Kristona, botileak gozen. Hemen, elurra dezenteko ez Bueno, hemen iritsi naiz. Ertzera, ja hor gelditzen gaia. Eta lan entregoia besteak. Kriston sasoiakin. Okalda pazarra. Ostrai, alda, Alda zeok, Erritmo ederra markatu duzu. Erritmo ederra. Oan segeratzen zaigu? Azken txapa, azken 200 metroak. Eskalatzea tokatuko zaiguk? Trepatzea edo bai. Bale, ostras, hemen ja batetik beste kortzontan igertzek, Aizia, Aizia, bai. Aize babesik ez hemen. Distantzia eman, argia soltatzen bare, Aitor, Apa! hau bezati konprometitu ezta? Bai, hemen trepatxo bat dukeu, hor amilegia zeuke hau. Bai. Eta bueno, sokatxo bat jarriko jau. Beti ere paniko sartuzko heltzeko pixkat. Hemen gomendioik, sokai heldu. Sokai heldu eta harria beti ere konprobatu. Sendoa dala. Bale. Ia aurreatuko da soka botako dugu. Hoi da, iogo nau, soka botako eta gero panamanan hilo. Bale, konforme. Kontuz. Zarkiziok. Egu zaitzol. Ez behiratu, horren ez behiratzia. Ez behiratu. Ez, konzentratu, ireparen da ona. Beste guztia aztu. Aitzol, gaurtan adala, amildegi hau, etxeok izoztuta. Eroriko bagina eserutxe, goiti bera jungo goinakela? Seguru. Bera jungo goinukek? Bai, hor kristo maldazioak. Ondo marratu eziok? Bai, tira lasai. Gore igualdi. Bai, tira sokai lasai, Fiatzeko data. Hemen kontu izatek ez blokatzeko, nena peraz behiratzea eta punto. Txor? Harria ziok, suelto. Bai. Vale. Iker, ota. Tira hola, soka tira bezala. Vale. Presio pixkat ematen ziten bera eta behitxuta, bi alde eta kriston aldapak eta zeuden. Eta bueno, azkenen bera asko behitxu gabe hilo gata, ongi, guztua. Azken txampa dau, Bai. Zemuz altura betan? Presio pixkat ematen do, Bai. Ni lasai eniok. Lasai. Nire ez, bi alde eta behitxu da, bi alde eta dago kriston... Aitzolek lasaitasuna bateit. Bai, baino... Guiruro getorri baina urduriago, ez dakit, egia da azkenengo zatia teknikoki zaiena izan dela, eta hortxe ere, bueno, pixka beldurra ez, baina errezuta pasa deula. Hemen bi alde eta behitxu da impresio ematen do, Bai. Alde batea, ikusten da hor. Baldakizu esaren horrena. Kriston kaide. Eta Ibonen atzian, ere, Nik ez di behiratu ni. Gozen gora, ze falta behitzu. Iritsi gaitu, ezta? Iritsi gaitu ia. Olako beste zei bat zeuke hau? Ez. Vale. Azken txampa, beraz. Nola, esateka abestiak. Mendian gora, haritzak. Aldatu gaitu. Hauntzak aizetan dabiltza. Itzasoaren harimak dakar, urgainean bitza. Hemen promi getxiok. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza. Venga, totxa, Mario. Dua dantzan jarriko nuke, Jainkoa banintza. Baso botiak! Netzak gehi, itzolo.
Ya está, hortxe goketzue, tontorra. Bueno. Aztek, zuena dek. Ozen Iker. Bueno. Neroni, mateziak, posa. Ibon, sorte hona ekarri deula, sorte hona Zer? ekarri deula. Sorte hona, ekarri gailurra estremera. Bueno. Euraldia beraren lagun da. Aupai, gaztek. Venga, Ahola gailurra, Bai. tera goi bola, Jode! Ahola, Aupai, gimo. Bueno. Iker. Oia, Itzol! Aupai, txapeldon. eskerrik asko. Kulture, Eskerrik asko, Aitzol. Itzol? Aupai, Ibon, bi. Jode! Gau, garaia. Goza bat izan da esan. Bi txapelduna hondi eta Ibon gazazti honei jotzea. I gailurra koskorra, Txiki, Oiek. I, dana dala, hau zedek, ez da? Hau da, tontorra. Tontorra. Da maiak, non daude ba? Spin. Ate, Marko, ja ba? 2000 kilometro, mutilak. Bigarren aldia da tontorrean nagola, aurrekoa udaran izan zen, gaztea gore nintzen eta oraingoan negua bukatu bezain pronto etorri gara eta nik uste dut neguko esperientzia hau politago dela, ez? Kontatzeko, bizitzeko eta batez ere esango nuke horrelako gida batekin, ez? Neguan honen etortzea ez dakien edonork galtzeko arrisku handia dago, bideak juniten dira, zulo asko bilatzen dira, eta, edozeinek etorri nahi baldin badu Pirinioetako edozein mendira, Aitzol seguru prest dagoela laguntzeko, eta arek zapaltzen duen tokian, zuk begiak itzita ere zapaldu dezakezu. Itzol, eskerrik asko, Zuri, gokin etortzatik. eskerrik asko zuri. Gozatu aldek, Bai, asko. benetan? Beste bat iteko gogoa sartu zea. Esperientzia ona, ez? Ona etorri arte ez dakizu hau dagoenik hemen. Eta orain ulertzen dut, esperientzia honekin, mendian gutxi bilitako naiz, horrela mendi altuetan edo esaterako, elurrakin eta orain ulertzen dut, engantzatzen dion jente horri, ez? Iker, Oida, eskerrik asko. bai, zuei. Gusto hilia laiz. Bai, esperientzia erra. Gustatu zeik? Bai, asko. Baten nekatu laiz. Bai. Pixka, bai. Eta azkenen aldapautan, Bai, baina horra azkeneko tramortan pixkat, nire moun, bai. Esan da oso guztua. Ongi sentitu naiz viaje guztin honea gora aiatu arte. Eta esan, esperientzia oso ona eta errepikatu gotena seguro. Itzol. Apai. Eskerrik asko, Iri. Prese. Gokin etortzatik eta bidea inondoreak ustatik eta bar. Hoi, netzen arte. Argazki bateak goldeu. Vale. Venga, jarri. Honek edateko ja, to... Venga, Hau nire palo selfia. atotxa, zantzerua. Egutiak. Aupai. Hola, unok. Iritsi gara. Postasuna, urduritasunaren pasa dugu. Eta hemen txego, tontorrean. Ikusten duzun bezalase, un paragarre egin dugu. Eta euraldia honekin, da Pirineoak ia osori guztia, karagarria da. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko